Arratsaldean eta ongi etorri Gasteizko emakumeon jabekuntzarako eta berdintasunarako eskolera. Itzaldi honetan Arabako emakumeen asanbladari tokatu zaigu Mariluz Esteban itzaldiaren aurkezpena egitera. Eta ezakit Arabako emakumeen asanblada ezagutzen duzuen ala ez, baina bueno, aipatzea iaz 40 urte bete genituen eta asmoa daukagula beste 40 urte ba kaleetan ez hori ez asmoa dugula jarraitzeko eta egoteko borrokatzen, ez? Zer esan gaurko islariari buruz, aurkezpen txiki bat egingo dizuet, gero berari pasatuko diot hitza eta gero irikiko dugu tartetxo bat ba galderak egiteko. Mariluz Esteban, Basaurin, Bizkaia bizi da eta Donostian, Gipuzkoa lan egiten du Euskal Herriko Unibertsitatean, non antropologiako irakaslea eta ikasketa feministak eta generoak doktorego programaren koordinatzailea den. Mugimendu feministako kidea da, unibertsitateko ikasle garaietatik eta hainbat talde eta ekiminetan hartu du parte. Gaur egun, Basauriko emakumeen taldekia eta Basauriko Mariene emakumeen etxekidea da. Bakea eta bizikidetzearen arloan bi ekimenetako kide da, emagune eta foro sozial iraunkorrekoa. Horrez gain, genero ezberdinak, ezberdintasunak, barkatu bizkat, gurtu ditzen ari naiz. Genero ezberdintasunak, osasuna, gorputza, emozioak eta maitasuna dira bere ikerketa eremuak. Baditu hainbat argitalpen, baina bere argitalpenik ezagunenak, aipatuko ditut liburu batzuk. Antropología del cuerpo, género, itinerarios corporales, identidad y cambio, Barcelona, Ediciones Belaterra, 2004an, argitaratuta, eta crítica del pensamiento amoroso, Barcelona, Ediciones Belaterra, 2011an. Euskaraz badauka ere argitaratuta poema liburu bat, Amaren heriotzak libreago egin ninduen, Iruña, familia, eta itzaliaren izen bereko liburua, Feminismoa eta politikaren eraldaketak, Zarautz Susa. Berez, erezan, liburari buruz, ni irakurrita dut, eta, egia zan jakibi minaz, irakurri nuen, eta, lehenengo galdera, politika berrazmatzen ari gara, ja, hortik aurrera edo, baditugu hitz egiteko eta eztabaidatzeko. Baina ni baino beto berak, edo, bai berak ni baino beto egingo du, eta, hitza zuretzat. Oso ondo, eskerrik asko Maider, eta eskerrik asko antolatzaileei, eta, ohituta nago Montehermoson hitz egiten eta orain, pixka bat jauregi honetara ekarri nauzue, eskerrik asko antolatzaileei. Nik pentsatu dut nire hitzaldia pixka bat liburuaren edukietatik joango da, Baina pentsatu dut hiru atal edo egingo ditu dela, kontatzeko gutxi gora bera zek eskatzen nauen gaur egun feminismoari dagokionez, eta suposatzen dut, aipatzen ditudanean nire kezkak, zuenak ere izango direla, orduan, espero dut gero tartetxo bat eukingo dugula eztabaidatzeko edo behintzat, konpartitzeko, zenik gauza asko liburuan eta orain hemen ere planteatuko ditu gehiago galdera moduan eta izan beste ideia itxiak bezala, ezta? Lehenengo ardatza izango da kultura politikoa edo antolaketari buruzko hainbat gauza, ardatz hori, antolaketa politikoa eta kultura politikoa. Bigarren ardatza izango da gehiago dimentsio kolektiboa, dimentsio individuala, baina nik deitzen dut kolektibotasuna eta anonimotasunaren inguruan, pixka bat bi ardatzoiek, gero azalduko dizuet zergatik erabiltzen ditut adibidez anonimotasunaren hitza. Eta hirugarren ardatza, pixka bat liburu argitaratu nuenetik ari naiz pixka bat pentsatzen, eta izenburua jarri diot anistasuna deitzen dugun horren inguruan, teoria dekolonialaren eragina eta euskara kulturgintza eta feminismoaren arteko harremana. Iruditzen zait orain euskal feminismo dagoela momentu batean non posiblea den itun feminista berritzea,
baina itun feminista, eta gero esango du zer da niretzat itun feminista, baina itun feminista hori berritzeko iruditzen zait, ba, sortzen ari direla azken urteak edo azken urteetan gai berriak eta gai berri hoiei aurre egin behar diegula, eta bueno, ba, horren gainean eratu behar dugula deitzen ari naizena itun feminista berria edo. Bueno, lehenengo ardatza orduan esan dudana da kultura politikoaren berrikuspena eta antolaketa, ezta? Noraino aldatzen ari dan galdera hori zen Maiderrek irakurtzen zuen, ezta? Bueno, eta hemen aipatuko ditut niretzako aldaketak nondik doazen, ezta? Feminismoaren baitan aldaketak nondik doazen. Beti esaten dut honetaz hitz egiten dodanean, nik feminismoaz hitz egiten dodala, baina iruditzen zait esaten esango ditudan hainbat gauzak ez direla bakarrik feminismoarenak, baizik eta gure eskerraren politikaz, ez da? Eskerraren politikaz ari garela, gauza batzuk gureak dira, feministenak, baina beste gauza batzuk orokorragoak dira, eta horretaz ere baitze ingo dut. Orduan, labur bildu beharko banu, noraino aldatu, edo non gauden, edo noraino aldatu den mugimendu feminista, edo, bueno, esango nituzke hainbat gauza. Hasiko nintzateke esaten, trantzizio batean gaudela feminismoan. Trantzizio batean gaude sozialki, politikoki ere, euskal gizartean, eta bueno, logikoa da bebai feminismoa trantzizio batean egotea, eta hau ez dut esaten nik, esan nahi dut nik usteot mugimendu feministan, ja azkenengo urte bietan batez ere hitz egiten ari da honetaz, egin dira jardunaldiak, feministaldek Bilboko taldeak egin ditu, bilgune feministak bere 15. urte aurrenari dagokionez ere, ba, bueno, ba, bota du ere ideia hau, trantzizio batean gaudela, eta bueno, nik usteot baietz, ezta. Trantzizio horretan nik ikusten ditudan bueno, beste osagai batzuk da nola edo ala mende berriarekin, 21. mendearekin hasi zen feminismoaren diversifikazioa handituz joan dela, ezta? Diversifikazioa esaten dodanean esan nahi dut 80. hamarkadan batez ere mugimendua ziren elkarte feministak eta gaur egun elkartetatik aparte, pues baditugu feminismo instituzionala, baditugu feminista profesionala, gero hitz egingo dut honetaz, baditugu emakume feministak lanean leku askotan, baditugu emakumeak sindikatuetan, esan nahi dut nolabait esango nuke feminismoa sartu dela gizartearen arlo gehienetan, agian enpresa da guretzat arlo saia, baina bestela sartu dela leku guztietan, hori interesgarria da, baina horrek ere planteatzen ditu erronka berriak edo galdera berriak, ezta? Diversifikazio hori areagotu dela. Beste aldetik, bebai beti esaten dut, feminismoa sartu dela, euskal feminismoa sartu dela, eta ba, hori ikusten dugula, ba, gero eta ilesuriagoak ditugula feministak, baina era berean gaztetu da, osea, zentzu horretan interesgarria da, interesgarria da gainera hau esatea, ze iruditzen zait feminismoan gertatzen ari dela hori, baina ez beste mugimenduetan. Esan nahi dut, hartzen badugu adibidez euskararen aldeko mugimendua, edo hartzen badugu beste mugimendu batzuk, agian okupa mugimenduan, gaztetzen inguruan gazteak badaude, baina beste mugimendu guztietan ez daude gazteak eta feminismoan bai, eta hori batetik ospatu behar dugu, eta bestetik pentsatu behar dugu zergatik emakume gazteak daude prest nola edo ala militatzeko edo parte hartzeko mugimendu batean, ez da, hori ni ustez posgarria da eta interesgarria da pentsatzeko, ez da. Beste aldetik, politika feminista ulertzeko eta praktikatzeko moduak ere aldatu da orokorrean politika ulertzeko moduan aldatzen ari da. Nik ez dakit noraino, karo honetaz idazten dutenek, edo idazten dugun hau batzutan, azpimarratzen ditugu gehiegi aldaketak. Nik ez dakit noraino aldatu dan hainbeste, baina bueno, esaten da adibidez, eta nik usteot hori ere ikusten dela Euskal Herrian, mugimendu sozialak bihurtu direla globalagoak, mugimendu global berri ez hitz egiten dute batzuk, ezta? Zer esan nahi du horrek? Ba bueno, ba mugimendu global hauetan bereizkeria mota desberdinak batera tratatzen direla, plataforma berriak sortu dira non ardatz desberdinak edo bereizkeria mota desberdinak batera tratatzen diren, eta gainera ja ez da ikusten politika, ba duela hemen 40 urte ikusten zan bezala, helburu finko bat, estrategia bakar bat, helburu hori lortzeko. Baizik eta ikusten dela, helburu desberdinak daudela, politika egiteko askoz malguagoa da, onerako eta txarrerako, baina askoz malguagoa da, eta bestera batera planteatzen da bebai helburu hori. Ez da, irakurketa bebai esain zurrunak egiten dira militatzearena, ez da, kompromisoarena, militatzearena, hori ere, ba, pentsatu dezakegu noraino den positiboa eta noraino ez, baina aldatzen ari da politika edo parte hartze politikoa nahi baduzue, ulertzeko modua, ez da? Eta hori interesgarria da. Eta gurean egon dira gainera, adibide interesgarriak, non
lantzen ari da hau, batez ere jende gaztearekin, baina ez bakarrik, adibidez, Josemi Zumalabe fundaziokoek ari dira tailerrak ematen Euskal Herrian, eta ikusten pizka bat, baina oraino parte hartze politiko aldatu behar dan, ala ez, ezta? Osea, metodologiak ere, bueno, aldaketak ikusten dira gurean ere bai, ezta? Nola edo ala, ulertu dezakegu, nola esango nuke, nik esaten dut batzutan elkarte feministak argaldu direla, orokorrean, badaude elkarte batzuk jende askorekin oraindik ere, ba, bilgune feminista bat hartzen baduzu, ba, bilgune feministak Euskal Herri mailan baditu bazkide asko, ez da? Edo parte hartzaile asko. Baina orokorrean elkarteak gelditu dira argalago. Argalago esan nahi dut, nio adibidez, Basauriko emakume taldean nago, gaur egun gaude sei, holan parte hartzen eta lehen ginen, baso amazortzi, hogei. Alakoak gertatzen dira leku askotan, orokorrean esan nahi dut, Eta, inkluso, gaur egun agertzen dira taldeak, desagertzen dira, ez dira hain egonkorrak taldeak askotan, ezta? Eta gero, nik ikusten dut gauza bat interesgarria dena, baina ez dakiguna nora eramaten gaituen, eta da, ba, gero eta emakume gehiago daudela parte hartzeko feminismoan, baina ez parte hartzeko modu egonkor batean. Osea, ez dit, emakume asko ikusten dituzu, segurazki hemen zaudete batzu bebai, prest daude kolaboratzeko, plataforma batean, proiektu batean, igual, inkluso urte batean, baina ez daude prest hartzeko, edo bai, ez dakite Arabako asanbladaren kasuan den hori, baina dinot sartzeko lehen bezala, asanblada batean, eta hor, astero-astero, damagostean behin, bilera bat, proiektuak eta hori, badirudi, emakume asko, feminista asko, ez daudela prest, edo ez dutela ulertzen horrela militantzia, ez da? Eta hori berria da guretzat, ze, bagenekian mugitzen beste militantzia mota batez. Horain egokitu beharko dugu mugimendu, ez da? Eta gero bebai, sortu da gai bat interesgarria dena, baina nire ustez kezkagarria ere, eta da, nik dezaten dut, feminismoa kontsumo gaia bihurtu dala. Esan nahi duzuk antolatzen duzu, jardunaldi bat, itzaldi bat, tailer bat feminista, eta normalean betetzen zaizu edo jende asko etortzen da, ezta? Hori ez da gertatzen bez, beste itzaldiekin, beste tailerrekin, beste jardunaldiekin. Baina, klaro, orduan, jendea dator, publikoa dator, eta publikoa badirudi, gugeu, pres gaudela, joateko entzutera pertsona bat, edo mainguru bat, edo jardunaldi batean parte hartzeko, klaro, baina ez dakigu gero horrekin zer egiten dugun, ulertzen duzue, klaro, zu, talde batean basaude militatzen, ba hor basoaz proiektuak egiten, baina ja, bihurtzen bada feminismoa kontsumo gai bat, ba ez dakigun oraino gero pertsona horiek euren bizitzetan aplikatzen ari diren, ala ez, nik pentsatzen dut baietz, baina nola, ulertzen duzuen, nola bait bilatu behar ditugu nire ustez forma berriak artikulatzeko feminismoa, ez da? Lehen artikulatzen genuen moduak aldatu dira, eta gaur egun hor gaude pizka bat tanteatzen, eta hori nire ustez da bakarrik gertatzen feminismoan, baina feminismoan gertatzen ari da, ez da? Gero hemen itzein dezakegu bai, ez dut luze itzein go, ze gainera, gero zuei ze gai interesatzen zaizuen, baina kompromisoaren gaia ere, honetaz ere idatzi dute, adibidez, Tere Maldonadok eta Miren Arangurenek idatzi dute honetaz, ez da, prentxan. Karo, kompromisoa ez da ulertzen lehen bezala, ez da? Lehen kompromisoa da, proiektu bati edo talde bati, atxikia egotea, hori zen kompromisoa, gaur egun kompromisoa bestera batera ulertzen da. Bale, bueno, hemen ditugu galdera batzuk eta modu, hola, norokorrean planteatuta, nik esango nuke, bale, orduan feminismoa nork zainduko du. Ez bagara komprometitzen, edo emakume asko ez badira komprometitzen, emakume asko badaude presten txuteko, momentu batean parte hartzeko, baina mugimendua nola zainduko dugu. Igual okurrituko zaigu, enago planteatzen bakarri zentzu negatiboan, ez da, baina nola artikulatuko dugu, nola planteatu, nola zainduko dugu, ez da. Bueno, nik uste dut hori horretaz hitz egin behar dela eta hitz egiten ari garela maila baten, ez da. Eta beste aldetik ere, aliantza berriak sortu dira mugimenduan artean. Nik uste dut hemen adibidez, lehen esan dute mugimendu globalak, ez da, sortzen ari direla. Eta hemen adibidez Gasteizen badugu adibide interesgarri bat Gora Gasteiz mugimendua non aldarrikapen, bueno, arrazekeriaren inguruan sortzen da, baina non aldarrikapen desberdinak artikulatzen ziren, ez da? Bueno, alakoak sortzen ari dira Euskal Herrian ere bai, eta plataforma berri horiek edo aliantza berri horiek interesgarriak dira. Beti egon dira aliantzak, feminismoa eta beste mugimenduen artean, baina esango nuke orain bestera batera planteatzen direla, eta bueno, hori interesgarri izan daiteke. Gero hitz egingo dut apur bat emakumen etxei buruz, eta hor ere bai ikustezakegu bat dela leku bat pizka eta aliantza berriak sortzeko. Bueno, pizka bat lehenengo ardatzarekin, ja, bueno, gauza gehiago gehitzeko, nik ikusten dut beste gai bat ez gaudena ebaluatzen edo
ausnarketa gehiegi ez gaudela egiten da instituzionalizazioa eta profesionalizazioaren, ezta? Osea, lehen esaten nuen, eta gehia da, gero eta feminista profesional gehiago ditugula Euskal Herrian, hainbat lekutan, orokorrean gainera esango nuke oso, oso profesional ondo prestatuak, batzutan, prestakuntza eta gero lanpostua edo pizka bat desorekatuta dago, esan nahi dut prestakuntza askoz gorago dagoela gero lanpostua baino, baina bueno, hori beste gai bada. Eta bueno, profesional asko ditugu, hori oso importantea da feminismoa edatzeko, eta nik uste, eta inkluso proiektu berriak sustatzeko, ezta? Bueno, pues hau berau hemen egiten ari garena. Hor nik arrisku batzuk ikusten ditut, arrisku batzuk edo gai batzuk, ezta? Claro, usten badugu feminismoaren parte bat behintzat profesionalen eskuetan, egiten ari garen bezala, ni neu ere profesionala naiz maila baten unibertsitatean dagoelako, hitz egiten ari naizenean honetaz nire buruaz ere hitz egiten ari naiz. Claro, ze gertatzen da horrekin, ba emakume batzuk espezializatzen ari direla, gauza diferentetan, berdintasun teknikariak, edo ikerlariak, edo hezitzaileak, edo nahi dana, ezta? Eta oso ondo datorre espezializazio hori, baina horrek sortzen du, nire ustez, ez dakita doz, egon gozareten, sortu dezake talka bat nortzu dakiten eta nortzu ez dakitenen artean, ez da? Osea, ezagutzaren desoreka edo talka bat sortu dezake, eta nik uste dut gai hori interesgarria dela alde batetik, ze, klaro, gaur egun feminismoaren ezagutza haundia da, ez da posible dana ezagutzea, baina beste aldetik, klaro, jabatzu badakite eta besteek, ez daukienak formakuntza edo profesionalak ez badiren, ez direnak, ez badakite hor sortu daiteke nire ustez ba deskompentsazio bat, ezta? Beste problema, bueno, beste problema bat, beste gai bat, honekin lotuta, da bebai, nik ikusten dut nire esperientzian bebai, ezta? Ni Basauriko Marianean nago, edo unibertsitatean nagoenean, claro, profesionalen erritmoak eta jarduerak eta aktivisten erritmoak ez dira berdinak, edo zein mugimendutan, ezta? Claro, orduan nola egiten dugu pizka bat bebai koordinatzeko erritmo horiek, profesionale batzutan dituzte ideia, dituzte proiektuak, baina elkarteak doaz pizka bat atzerago, lasaiago, nola egiten dugu hori dana, bueno, aurrera ateratzeko, ezta? Planak egiten ditugu, baina gero segertatzen da plan horiekin, ez da? Nik uste dut adibidez, bueno, nik ikusten dodana, nire inguruan, klaro, ni ere banago implikatuta feministaen formakuntza horretan, ezta? Eta ikusten dut, ba, klaro, jende badagoela oso prestatuta Euskal Herrian, el diagnostiko feminista bat egiteko, plan feminista bat egiteko, osea, en fin, nahi duguna egiteko gaude feministak Euskal Herrian, hori da, marabila bat. Claro, baina plan hoiekin bakarrik ez dugu politika feminista egiten, ez dugu aldatzen Euskal Gizartea. Eta batzuetan daukagu, iruditzen zain nire, daukagu ilusioa, diagnostiko honak eta plan honak egiten baditugu, ahi, jazta, pues bero ikusten da ezetz. Orduan, bueno, ba, horrek ere sortzen du ilusio bat, ez da, nire ustez, bueno, honetaz nire ustez itsegin behar da lasai, eta bueno, edo itsegin beharko litzateke, eta seguramente itsegiten ari gara, baina seguramente itsegiten ari gara igual, ba, lokal maian, herri batean, talde batean, baina ezain beste, holan feminismoa orokorrean edo esasko, ez da. Hemen daukagu, ja, pizka bat honetik bukatzeko daukagu, arazo bat edo gai bat Euskal Herrikoa dena momentu honetan, eta da nola ustartzen ari gara erreforma eta austura. Gu beti pentsatu dugu, iruitzen zait, feminismoan gu ginela oso irautzaileak, ez da? Ginela batez ere, austuraren lekuak bizitza estiloak aldatu nahi genituela, bizi moduak, politika egin nahi genuela ba hori kalean, eta hori egin dugu. Baina maila baten bakarrik. Segia esan behar da, Euskal Herrian feministazko egon gara implikatuta ja, 70-80 hamarkadetan ja implikatuta geunden zerbitzuetan. Esan ditut, instituzioi eskatzen genien zerbitzuak, ba, planinak, edo informazio zentruak, alako zerbitzuetan implikatuta egon da feminismoaren parte bat. Hala ere, guk beti pentsatu dugu, ginela batez ere iraultzaileak. Eta, zentzu horretan planteatzen genuen politika. Ez instituzioen egotea, baizik eta gu kaletik aldatu nahi genuen. Eta maila baten hori horrela izan da. Ze gertatu da, nire ustez, denborarekin feminismoa hasi den neurrian, instituzioetan sartu garen neurrian, enpresetan, maila askotan sartu garen neurrian, claro, gu instituzionalizatu gara. Ulertzen duzu, feminismoaren parte bat ja dago oso harremanetan instituzioarekin. Seguramente horregongo dira gatazka asko, badakit, horregongo gara politikoekin, gatazkan, eztabaidatzen, baina hor gaude. Oda, nik ikusten dut gaur egun Euskal Herrian, feminismoan, baina orokorrean, politika ulertzen dugula kombinazio batekin. Batetik, reformak egin nahi ditugu, eta bestetik, austurak nahi ditugu.
oso interesgarria da, eta hori seguramente estatu mailan batez ere gertatzen ari da Euskal Herrian. Agian Madrilen gaur egun, zera, alkatesa berriarekin eta bueno, talde berriarekin agian egiten ari dira antzerako zerbait, baina Euskal Herrian gertatzen ari da. Eta ez ari gara pentsatzen horretaz, eta harritzen nau, zego hori egiten ari bagara, ba, ebaluatu dezagun noraino denona, noraino ez, noraino instituzioetatik atera behar garen, noraino jarraitu behar dugun instituzioetan, baina jarraitzea, garrantzirik ukingoz balu bezala, iruditzen zain niruztez, bestela, ona, bueno, edo nik behintzat ez dut ikusten, ez da, nik ikusten ditut hor gai asko oso interesgarriak eztabaidatzeko edo behintzat pentsatzeko noraino gauden bide honetik edo guk nahi dugun bidetik, ez da? Adibidez hori instituzioetan egon behar garen, ala ez. Hori da, galdera bat egin behar diogula gure buruari, momentuz badirudi baietz. Momentuz badirudi baietz. Baina ezin duguna da, egon instituzioetan pentsatzen, instituzioetatik aparte gaudela. Zen ikuste dut hori da, trampa bat egiten dioguna gure buruari, edo feminismoaren parte batek egiten duen trampa, eta trampa horrekin, ba ez guaz inora, ez da? Bueno, gutxi gora bera, hor aldaketa gehiago egon daitezke, baina nire ustez, bai, kultura politiko aldatu da, antolak eta ulertzeko modu aldatu da, hor daude galdera berriak, hor igaz adibidez martxoaren 8an, Madrilen adibidez egin zen manifarraldoia, hemen ere bai Euskal Herrian, baina Madrilen izan zen oso manifa handia, jende gazte asko, eta hor prentsan adibidez eskerreko prentsan, ba esaten zan, bueno, feminismoa berregituratzen ari da, mugimendua berregituratzen ari da. Bueno, ez dakigun oraino berregituratzen ari garen, ala ez, nik Euskal Herrian ikusten dut, bai, nahiko ezaugarri ere lengoak ere baditugula, ez da, nahiko mugimendu unitarioa da, nahiko, baina egia da, galdera berriak daudela, eta, bueno, ba, elementu berriak sortu direla, eta, bueno, pentsatzeko momentua izan daitek, ez da. Bueno, bigarren ardatza, esan dizuet, deitu dudala kolektibotasunaren eta anonimotasunaren auziaz edo, esango nuk, ez da. A ber, hemen ere, esango dudana da, aldaketa hoien artean, gauza bat gertatu dana da, da feminismoak maila batean, ez dut exageratu gura. Maila batean galdu du dimentsio kolektiboa. Esan nahi dut, profesionalizatu eta espezializatu garen neurrian, feminista asko, hor gertatu dana da izen propioak ugaritu direla. Bai prentsan, edo bai politika mailan, edo bai, ba, ja identifikatzen ditugu emakume feminista batzuk, interesgarriak izan daitezkenak ala ez, ez nahi sartuko horretan, baina gauza interesgarriak esaten ari direnak. Eta horrek, edo hori kombinatzen da, betiko dimentsio kolektiboarekin. Azken batean mugimendu feminista beti izan da, mugimendu kolektibo bat, ezta? Horri deituko dio bai, mugimendu anonimoa. Anonimoa esan nahi dut, manifa bat ikusten dozula, pankarta bat ikusten dozu, eta bueno, egin dezakegu, ai baitu, hau ezautzen dut, argazkian agertu da ez dakin hor, baina guk ikusten dugu jende talde bat. Jende anonimo bat. Eta jende kolektibo horrek nolabait lortu duena edo lortu duguna Euskal Herrian, ez da? Bere mailan. Bueno, orduan, horren inguruan itzein edo eta apur bat gauza desberdinak aipatuz, ez da? Bata da ezagutza feminista edo ezagutza politikoa gaur egun. Claro, hor ere aldatu dira nire ustez, bueno, batetik lehen esan dudana eta nik uste hori importantea da, ezagutza feminista handitu da asko, osea, duela 40 urte gutxi gora bera feminista implikatu batek bazekien nondik zioa zen eztabaida guztiak. Kontrolatzen zituen gutxi gora bera bibliografiak, igual irakurri dana ez, baina gutxi gora bera kontrolatzen zuen. Gaur egun hori ez da posible. Gaur egun gai batean aditua basaru, aditua edo informatua basaude oso ondo edo badakizu igual, baina ez da posible eta hori oso nada, esan nahi dut hori aberastasuna da, ezta? Claro, hori lotuta dago lehen, lotuta zegoen, metodologia batekin, ezagutza sortzeko metodologia batekin oso interesgarria izan dena eta asko errepikatu duguna da, zela autokontzientzia taldeena edo taldeena, ezta? Guk egiten genuena eta hemen sarrak saretenok eta mugimenduan egon saretenok gogoratzen gogartuko sarete, ba guk egiten genuen talde batean geunden, heltzen zitzaizkigun materialak, irakurtzen genituen materialak, eztabaidatu danon artean, horrekin sortzen genituen hitzaldiak, gero emateko herrian edo parte hartzeko jardunaldi batean, ezta hori zen oso beti pasatzen zen taldetik, ezta? Eztabaida eta eztabaida. Vale. Bueno, hori da modu bat ezagutza sortzeko oso interesgarria. Ba, zeuden bebai izen propioak, irakurtzen genuen Simone de Beauvoir, edo irakurtzen genuen Kate Millett, jakina. Baina, beti pasatzen zen taldetik nola baita ezagutza, ez da? Hor, nola indigeritzen zen ezagutza hori,
Horrek esan nahi du, kontrastatzen genuela ezagutza hori gure bizitzekin, egiten genuela digestio hori guztia. Vale. Gaur egun, jarraitzen dugu hori egiten, ez? Esango nuke maila txiki batean, esango nuke maila txiki batean, jarraitzen dugu egiten hori hartu irakurgai bat, eta taldean eztabaidatuta hori. Esango nuke gero eta gutxago. Gauzartzen naiz esatera, ez da gizuek, ados zaudeten ala ez. Gehiago egiten dugu, egiten ari zareten azuek, niri entzun, eta gero tabernan, edo urrengo bileran, edo tal, komentatu bai, ados gaude, ez gaude ados, gehiago eztabaidatzen dugu horrela. Bueno, eztabaidatzeko modu bada, baina ez da lengua. Claro, sortu dabe bai, lehen esan dut izen propioena, eta autoreen, zera, ez da, gaur egun, identifikatuta ditugu gure inguruan esan nahi dut, estatu mailan, baina Euskal Herrian bai, autore batzuk irakurtzen dituguna, jarraitzen dituguna, eta bar, eta bar. Bueno, aldatu da, aldatu da. A ber, honekin ze esan nahi dut, ez nago esaten hori berez txarra denik, ze, esan nahi dut, jende bat espezializatzea horretan interesgarri izan daiteke, ez da, eta horretan igual trebeak izan gara. Kontua da hor, orduan, desagertu dala ezagutza sortzeko beste maila bat. Osea, ze ezagutza hori jarraitzen du kolektibo izaten. Nik hemen hitz egiten badizuet honetaz, nire liburua da elkarrizketa eta hitzaldi askoren fruitua. Nik hori idazteko hitz egin dut askorekin, hitz egin dut nire Basauriko emakume taldeekin eta diskutitu dugu ez dakiz zer, irakurri dut eta pentsatu dut ez dakiz zer, klasean entzun diot neska bat, ulertzen duzue? Ezagutza hori oso kolektiboa da, baina klaro gero nire izena darama liburuak. Hori asko egiten dugu hori orokorrean gure gizartean adituen gizarte batean gaudelako. Bueno, horrek baditu bere problemak. Baditu bere abantailak, jende bat espezializatzen dugulako, baina baditu bere problemak, ze orduan bebai berriro ere batzuk dakite eta beste batzuk ez. Ezta? Claro, nik hemen esaten dodana da, bueno, interesgarria izan daitekela espezializatzea pertsona batzuk, eta eukitzea pertsona batzuk, edo, hori, sortzeko ezagutza, vale? Baina pentsatu behar dugu, orduan, politika feminista edo politika orokorrean ze da. Hori da parte bat, baina hori da dana? Ez. Gasteiz batean, Basauri batean, berdin dit, guk aldatu nahi badugu zerbait, ikuspegi feministatik, euki behar ditugu teoria onak, bale. Hori iroa liburuetan topatzen ditugu. Euki behar ditugu diagnostiko onak, bale. Baina gero, kapaz izan behar gara, galderak egokitzeko gure herrian. Kapaz izan behar gara emakumeak ekartzeko, edo gizonak eta emakumeak ekartzeko burrukara. Jakin behar dugu politikoekin, politikoak presionatzen. Osea, azten bagara pentsatzen politika feminista edo politika eraldatzaile bat zer den, baditu nivel asko. Eta gaur egun iruditzen zait niri, bakarri mugitzen garela, edo askotan, ez dut esaten hori, ze, klaro, hemen zaudete batzuk udaletxean eta teknikari moduan, eta zango duzu, egu bakarrik hori ez dugu egiten, badakit. Baina orokorrean mugimendu feminista oroar hartuta, asko egiten dugu mugitzen gara teoria mailan. Ha, irakurri dugu ez dakizan liburu zein interesgarriat, bai, baina horrek behar du lurrarekin, ez da, konversazio bat, behar du hor mugimendu bat, benetan eraldatu nahi badugu gizartea. Orduan, karo, igual, idazteko kapaz ez dan feminista bat oso kapaz da herri batean politikariekin negoziatzeko, edo emakumeekin egoteko eta konbentzitzeko, edo galdera berriak sortzeko, ulertzen didazue. Baina horiek ez ditugu ikusten hainbeste. Bueno, igual nago esageratzen, agien nago esageratzen, baina bueno, uste dut ez nagoela inurrun, ez da, errealidadetik hau esaten dudanean. Orduan, ni horretan iruditzen zait, rekuperatu behar ditugula ezagutzaren zirkuito osoa. Ez bakarrik hitz egiten dugunak esan behar dugula nork eman digun ideia bat. Bitu, hau, liburu hau atera nuenean, editoreek esan zidaten. Baina beharrezkoa da hainbeste bibliografia. Esan nio, bueno, hori da nire deformazio profesionala. Klar, guk universitatean hau ikasten dugu, eta gero ez gara kapazidazteko ezer, bibliografia ez badugu aipatzen. Baina nik esaten nio, baina, hombre, esken nik jartzen du bibliografia esateko, esaten ari naizen ez dela nirea. Erdia ez da nirea, erdia da, nik horrekin zer refrito egiten dudan, edo zei deiateratzen dut, bai, baina, bueno, osea, ulertzen duzu, orduan, batetik hori, eta bestetik, ikusi behar dugu, ideiak nola sortzen diren, ze, klaro, bestela, ikusten ari gara, bakarrik parte bat, eta hori politika egiteko nik usteot, informazio gutxago daukago, prozesuak nolakoak diren, eta hori, bueno, nik igual badaukat pizkatarrikara bat horrekin, baina iruditzen zait interesgarria dela politikan orokorrean horretaz pentsatzea. Bueno, zentzu horretan bebai, kolektiboa eta
kolektibotasuna ez galtzeko zerean, niri iruditzen zait, emakumen etxea, lehen elok esaten zian, noraino deitu behar da emakumen etxea, bueno, niri berdin dit, deitu ekiz. Dena den zergatik ez deitu emakumen etxea, gero badatoz gizonezkoak ongi etorriak izango dira, berdintasunaren alde badaude, baina bueno, esan nahi dut, baina bueno, izen aparte ze izena da gutxien interesatzen zaidan, ez da? Nik adibidez emakumeen etxean badaki gainera hemen Gasteizen proiektuan zaudetela eta oso interesgarria izan daiteke, ez da? Hemen sortzen bada etxe bat, ze hiriburuetan zailagoa da. Donostian badugu, baina Bilbon adibidez, bueno, azkenean igual San Frantziskon eta aterako dute, baina Bilbon zaila da, ez da, hiri batean. Nik uste dut batez ere errekuperatu behar ditu alako ekimenak, eta emakumeen etxea izan daiteke bat, hain justu kolektibotasuna pizkat berreskuratzeko edo berformulatzeko esango nukenik. Osea, emakumeen etxean birformulatu daiteke, agian jabetxe eskoletan bai, baina jabetxe eskola deitzen den momentutik beste gauza bada. Gehiago formakuntzarekin lotua, gehiago, nire ustez, aktivismoarekin bai, baina gehiago formakuntzarekin. Aldiz, emakumeen etxe bat, pentsatzen badugu, izan daiteke, aukera oso ona, behitu, emakumeen etxea da gaur egun Euskal Herria leku bakarra, non dauden feminista mota guztiak batera dauden. Daude berdintasun teknikariak, daude irakasleak, daude ikertzaileak, daude elkartetakoak, daude emakumeak feministak ez direnak, daude danak elkartzen gara emakumeen etxean. Hori proiektu diferentetan, ez da eta maila diferentetan. Hori interesgarria da, ze bestela ez dakoagu, leku bat topatzeko. Jardunaldi handi bat egiten badugu agian bai, baina aspaldi ez dugu egin. Orduan, ulertzen duzuen, ikuste dut hor rekuperatu daiteke bai berriro kolektibotasuna ulertzeko modu bat, non norbanakoak egongo dira, baina taldeak ere egongo dira. Aber zer egiten dugun horrekin, ez da? Ez bakarrik hori, nik uste dut emakumeen etxeak izan daitezke leku bat horizontaltasuna ere, itzau ez dut orain arte erabili eta nik uste dut erabili behar dugula, horizontaltasuna ere rekuperatzeko leku bat. Osea, demokrazia feminista jorratzeko leku bat. Hain justu, momentu batean, non elkarte gutxago ditugu eta non artikulazioa bestera batera egiten ari garen, bueno, babintzat lokal mailan, udal mailan, emakumeen etxea, edo espazio hori, berdin da izena, espazio hori, izan daiteke leku bat, non gauzak adostu behar diren, pentsatu behar da nola adostu, eta bar, ezta? Osea, zentzu horretan nik uste dut, bueno, niri iruditzen zait bide honetik goazela ekimen horrekin, ezta? Badaude bebai elkartzeko leku berri gehiago. Sare sozialak izango litzateke beste leku bat. Sare sozialetan ere, feministak elkartzen gara. Bueno, elkartzen gara, komunikatzen gara. Nik ez dakit asko sare sozialez eta ez dut hitz egiten horretaz, baina bai iruditzen zait, osea, bai ikusten dut oso interesgarria dala, baina hor ere bai normalean sinadura individualak dira. Esan nahi dut, eta gero ez tabai da, hombre, batzutan lotzen dugu artikulo batekin, lotzen dugu testu luze batekin, baina askotan eztabaidak dira esaldiak, ez da? Leloak. Bueno, horretaz pentsatu daiteke, eh? Osea, adibidez, 15M-ren inguruan nik entzun nion Jaio Herrerori hitz egiten pizkat sare sozialen garrantzia 15M-ren mugimenduan, eta bueno, oso gauza interesgarriak esaten zituen, osea, que nik uste aztertu behar dela gaur egun adibidez Euskal Herrian noraino erabiltzen ari garen feministok sare sozialak eta, bueno, onurak eta bantailak eta hori. Eta hirugarren leku bat non elkartzen garen gaur egun feministak dira masterrak. Esan nahi dut, feminista gazte asko dira gutxi, baina dira asko bebai. Asko, ba, pentsatu dute, ba, formakuntza mota badela, universidade karrera bat egiten baduzu, jakina, ba, jarraitzea eta formatzea, bueno, interesgarria da bebai, baina kau mugatuagoa dago. Mugatuagoa dago, universitatean dagoelako, lanbide profesionalarekin lotuago dagoelako, ez da inbeste, ez bakarrik aktivismoarekin, ez da, baina, bueno, da beste esperientzia berri bat, nire ustez interesgarria izan daitekena. Bueno, orduan, nik uste dut, planteatu nahi dudana da, noraino galtzen ari garen anonimato hori, feminismoaren edo mugimenduen anonimatoa, noraino galtzen ari garen, noraino bultzatzen ari garen norbanakotasun izen propio hiek, noraino gugeu konturatu gabe, lehen esaten duen autoren kontua, baina, bueno, beti esaten duen nik adibidez klase ematen dudanean edo hori, eta bate matek, eski hori esan du ez daki nork, eta esan duzu ez, batxotan badakizu ez, hori elkarte, ez dakize elkarten ideia da, ez da autore batena da, elkarte batek egin zuen, 80. hamarkadan egin zen hemen burruka bat, Euskal Herrian, genealogia hori ez badugu galtzen,
ba, konturatzen gara hemen ideia batzuk eta hori sortu direla elkartetatik, ez dituzte pertsona individualek sortu, ezta. Bueno, nik uste dut hori ere beste ardatz bat. Eta azkenengo ardatza izango zen deitu dodan anistasuna deitzen dugun hori, ezta? Bueno, tituluarekin konturatzen zarete, niri anistasun hitza ez zaidala gehiegi gustatzen. A ber, ez dut esaten ez da nik erabili behar, baina nik uste dut erabili behar da dala beti mugakin, jakin da zertaz ari garen. Ze esan nahi dut, eta orain azalduko dut pizka bat hobeto, esan nahi dudana da, klaro, anistasuna esaten dugunean, bueno, batetik, edozein politiko dago pozik itzorrekin. Edozein politiko, pozik badago itzorrekin, keskatu behar zara. Osa, eskuma ere pozik badago anistasuna esaten, ba, orduan ez gaude asmatzen, hori azteko. Baina, iruitzen zait, ez dela komenigarria bakarrik hori erabiltzea, anistasuna esaten dugunean, gaudelako esaten, gizarte desberdintasunak dauden eremu bati buruz ari garela. Claro, orduan, hobeto da, hitz egitea sexismoaz, klasismoaz, arrasismoaz, ulertzen duzue. Baina, bakarrik hitz egiten badu anistasuna, ezke gu geu ere pizka bat engainatzen gara, ez da? Orduan, bueno. Orduan, zer esaten nuen, edo zerekin lotu nahi du ja azkenengo parte hau. Nik liburuan esaten nuen, eta gero pizka bat jantzi dut gehiago, orain arte, mugimendu feminista, Euskal Herriko mugimendu feminista nahiko unitario izan dela. Esan nahi dodana da, oso kapaz izan gara, eta gara, momentu batzutan elkarrekin joateko. Jardunaldi bat antolatzeko, igazko indarkeriaren manifa hemen egin zana da adibide bat, ose, momentu batzutan kapaz gara, danak biltzen gara, helburu komunak egiten dugu, hori, bueno, ez dut esaten hor, gatazkak ez daudenik, ez tabaidak ez daudenik, badaude, baina esan nahi dut kapaz gara, eta nik uste kapaz izango garela. Baina, bi gai, egon dira, edo gai bat, eta beste gai bat sortzen ari da, ez duguna nire ustez guztiz josi. Bata izan da, euskal gatazkarena. Karo, zelan mantendu gara feministak, euskal feministak elkarrekin? Mantendu gara feministak elkarrekin gai hori aparte utzita. Simpletzen ari naiz igual, baina nik esango nuke batez ere horrela. Orduan, ni nengoen adibidez Bizkaiko Emakumeen Asanbladan urtetan egon naiz, noizean behin ateratzen zen gai bat, torturarena, edo momentu batean atentatu bat zegoen eta tratatzen zen, baina egiten genuena da, ez dakit ados egongo zareten sarrak, zaretenok, baina egiten genuena da, bueno, bai sartu, gure artean eztabaidatu, baina azken momentuan alde batera utzi eta beste helburu batzuekin aurrera egin. Ulertzen duzu, oso pizka bat aldendu gai hori, ezta? Claro, gaur egun ja ez dago aitzakiarik hori alde batean usteko. Esan nahi dut beste panorama bat daukagu Euskal Herrian eta orduan ja ez dago. Baina sortu zaigu, honet, orduan hemen daukagu bakea eta bizikidetza komilen artean, zen niri izen hori ezaita ezko gustatzen, baina bueno, bakia eta bizikidetzaren eraikuntzaren inguruan daukagun arlori guztia, feministak bizkanak asartzen ari gara, emakumeak egon dira beti danik, baina feministak ezain beste, eta oso interesgarria da, baina sortu da, edo sortzen ari da, beste gatazka iturri bat gure artean, eta da emakume etorkinak, errefusiak, eta hori planteatzen ari diren gai batzuk. Momentuz oso timidoki planteatzen ari da gai bat. Katalunian adibidez, badaude gatazkaia intensuagoak. Gurean, bueno, noizean behin olan zantzu batzuk ditugu. Baina, ba, bueno, ba, hemen daukagu teoria dekolonialaren gaia, ez dakit hemen zaudeten guztiok entzun duzue, baina hau da, batez ere Latinoamerikan, Afrikan eta Asian, feministek sortu duten teoria bat, bueno, sortu azkenengo hamarkadetan, esanez, bai, baina hemen kolonialismoa hitz egiten dugunean, kolonialismoa ez da iraganeko gauza bat, kolonialismoa da gaur egungo problema bat, deitzen duguna iparra eta egoeren arteko talka badago, eta hori ere feminismoan ikusten da, eta feminista zuri europarrak, eta feminista latinoamerikarrak, edo afrikarrak eta hori, horien artean, ba, bueno, desberdintasuna daude, gatazka daude, eta problemak daude, ez da? Bueno, simpletzen ari naiz asko, baina gutxe gora bera, zuek ulertzeko, hori heltzen ari da ona. Ze azken batetan hori daude gauza asko, gauza kontzeptualak, ze kontzeptu erabiltzeko ditugu, arrasa kontzeptua momentu batean utzi genuen alde batera, eta gaur egun, adibidez, ni antropologia nago, planteatzen ari gara arrasa kontzeptuaren inguruan feministak ere pentsatu behar dugula gehiago,
klase kontzeptua ere bai, maila baten tratatu dugu, baina nik esango nuke pizka bat ahul orokorrean mugimendu feministan hemen, bueno, hor daude gai batzuk interesgarriak. Baina niretzat interesgarriena dana, eta saia, da nola lotzen dugu. Hori dana, bakea eta bizikidetza eta Euskal Herriaren aro berri hau. Zen nire ustez batuta daude, zergatik daude batuta. Egia da kolonialismoa, iparrak egoari egin dion kolonialismoa eta kolonialitatea, ez da, irudipenen bidez, eta hori problema badagala, eta gu afektatuta gaudela, ez daukat inolako zalantzarik. Baina egia da bebai gu euskalduna garela, eta euskaldu moduan ere bai, guri ere Europan, edo iparraldean, aplikatu zaigula nolabait kolonialitate hori. Esan egu terrorismoaren bidez, edo gaur egun umorearen bidez, gogoratu zagertatu zan duela gutxi umorearen, no? Bai, hotxa apellidos baskos, baina bueno, gauza gehiago, nolabait gu, esan dezakegu, guri ere aplikatzen zaigula maila batean, ez nago konparatzen, ez nago esaten txarragoa dela gurea, ez, baina maila batean ere kolonialismoa eta kolonialitatea aplikatzen da Europa mailan. Ez da bakarrik ipar eta egoaren arteko zerbait. Eta Euskal Herrian dana daukagu, norabide desberdinetako kolonialitateak ditugu. Ez da, independentzia nahi dutenek, baukingo dituzte problemak, ikusten ari gara segartatzen ari dan Katalunian, eta aplikatu dezakegu maila batean hori hemen. Kapaz izango gara feministak, gaibiak, nolabait, ustartzeko eta ikusteko zer egin horrekin? Bueno, ba, nik usteot itun berria egin behar badugu, ituna berritzen ari bagara, izango da, kapaz garelako, nolabait, gai hoiek ustartzeko eta ikusteko gai hoiekin zer egiten dugun. Ze azken batetan zertaz hitz egiten ari gara, esaten dudanean gai biak ustartzea zertaz hitz egiten ari gara. Hitz egiten ari gara demokraziaren definizio feministaz. Hitz egiten ari gara memoria eraikitzearen ikuspegi feministaz. Memoria hemengoa, baina esan daiteke bebai, kanpotik datozenak nola sartzen ditugun memoria horretan. Hitz egiten ari gara anistasuna esaten dugunean zertaz ari gara. Hizkuntza esaten dugunean, eta hizkuntza da aldagai bat berria feminismoan, baina gaur egun ja jartzen dugu, euskararekin lotua, baina ez bakarrik, ba hizkuntza esaten dugunean zertaz ari gara, nola egingo du orduan politika feminista bat hizkuntza kontuan hartzen duena. Ezta? Hitz egiten ari gara ezberdintasunak nola tratatuko ditugu. Ulertzen duzu? Bueno, ba, gai potolo hoiei botere harremana gure artean nola tratatuko ditugu. Gai potolo hoiei aurre egiteko, nire ustez, edan behar dugu, elikatu behar gara, teoria dekolonialetik, eta elikatu behar gara bebai, bakea eta bizikidetzaren eraikuntza feministatik. Edo hori izan daiteke modu bat tratatzeko. Baina biak batera, zebestela erren geldituko zaigu, nire ustez, batean edo bestean. Hori da nire ideia, ez da? Bueno, modu batean esaten nagoena da, irakurketa zabalagoak egin behar ditugula orduan gure iraganarena, ez bakarrik gaur egin dodana da, oso modu simplean aldaketak nondi doaz, baina bueno, dabe bai, nondi gatoz, ze izan da euskal feminismoa, ze nahi dugu izatea euskal feminismoa, demokrazia feministaz hitz egiten dugunean, edo ezagutza feministaz, edo zertaz ari gara, nola sartuko gara, nola integratuko gara danakor feminista guztiak, militatzen ari garen feministak, militatzen ari ez diren feministak, nola sartuko ditugu gizonezko konplizeak, gizonezko feministak, hori dana daukago gure aurrean, nik uste dala erronka oso interesgarria, baina erronka berriak ere sartu dira hor, eta bueno, ba, izan behar gara kapaz, eta ziur nago izango garela kapaz, hori ere esaten dizuet, ba, erronka berri honi, bueno, aurre egiteko eta proposamen berriak egiteko. Zentzu horretan iruditzen zait, eta ez da berriro emakumen etxeen mugimendu hori, astu gabe mugimendu feminista badaukagula orokorra, baina proiektu lokal horiek interesgarriak izan daitezke, hain justu emakumen etxeen inguruan, ez guztietan, baina emakume eta feminista mota guztiak daudelako. Ez bakarrik lehen esan dudana profesionalak, ez profesionalak, baina bai jatorri desberdinetako emakumeak, multikulturalidadea eta hori, eta ordan izan daitezke laboratorio txikiak mugimendu feminista osoa pizka bat birformulatzeko Euskal Herrian edo horrela ikusten dut nik. Eskerrik asko.